Gaueko 12:31 hamargarren jardunaldian eskuratu du Realak ligako bigarren garaipena Sevillari anoetan 2-1 irabazi ostean esan dugun bezala lehen mailako hamargarren jardunaldiari zegokion partida jokatu dute Bart Realak eta Sevillak anoetan eta gogora ezagun batetik Realak aurreko jardunaldian bana berdin duzuela Zeltaren aurka Balaidosen, Sevillak berriz etxean Mallorcaren aurka 1-3 galdu zuen eta honen bestez Matias Almeidaren taldeak bigarren jardunaldiz jarraian porrot egin du. Gora hitzagun, lehenik eta behin 11koak, Sergio Franciscok 4-3-3ko sistema ezarri du zelaian, Remiro izan da atepean, atzealdean Aranburu izan da eskuinaldetik, Sergio Gómez ezkerraldetik, Jon Martin eta Zubelia izan dira atzealdearen erdialdean, berriro ere lasarteko erdiko atzelaria itzuli da, txaletakarrek denbora dezentez jokatu ostean eta Espainiako selekzioako 20 urtez azpikoekin munduko txapelketan egon ostean berriro ere hasieratik aritu da Jon Martin eta baita Duin aritu ere. Jon Gorrotxategik eta Jangel Herrerak osatu dute barnekaldeko zelai erdia, erdi puntan Brais izan da eta goian eskuinaldetik Gedes, ezkerraldetik Barrenetxea eta goian Mikel Oiartzabal gaur Gedes ezarri du eskuinaldetik, Barrenetxeak berriz ezkerraldetik bere ohiko postuan jokatu du eta goian izan da esan bezala Mikel Oiartzabal. Matias Almeidak berriz Sevillaren aldetik 4-2-1-ko sistema ezarri du, Blatxodimos izan da atepean, atzealdean hiruko lerroa esan dezakegu Carmonak, Cardosok eta Markaok osatu dutena izan dela, Suazo eta Alexis apur bat aurreratuago izan dira, Rubén Vargasek jokatu du ezkerraldetik, Gudelek eta Agumek zelai erdian apur bat aurreratuago dribli show izan da eta goian Isaac Romero epailea Cordero Vega izan da, orokorrean modu egokian eraman du norgehiagoka, baina esango nuke hau Realaren alde eta kontra beti aritzen gara, batez ere alde, baina gaurkoan esan beharra dago, bigarren zatiko luzapena eskasa izan dela denborari dagokionez. Partida hasiera ez du ona egin Realak, badakigu Matias Almeidaren Sevillak kontraerasorako eta gaitasun handia duela, jokalari azkar ugari ditu, eta hasieratik horrelaxe hasi da, Rubén Vargasen bitartez, Suazoren bitartez, saiatu dira ezker eta eskuinaldetik batez ere galetatik min egiten, eta hasiera horretan bai Sergio Gomezi eta bai Jon Mikel Aranbururi kosta zaie, atzealdean defenditzea eta abar, baina minutuak aurrera joan ala Reala asentatzen joan da, zelai erdian gaurkoan nabaritu da Jon Gorrotxategi eta Jangel Herrerak elkarrekin jokatu dutela, orain arte esan dezakegu Jon Gorrotxategi apur bat umezurtz aritu dela euskarri moduan bera bakarrik, baina gaurkoan eta aurrekoan ere Balaidosen Jangel Herreraren laguntzarekin beste modu batera askoz ere askeago ikusten dugu Eibarko euskarria, eta horiek albiste oso onak dira Realaren zatez, konfiantza handia baitzen beregan aurtengo denboraldirako, eta konfiantza hori nola baitean ematen ari da Jon Gorrotxategi kasu honetan, eta 17. minutuan etorri zaio saria Realari, Fabio Cardosok eskuarekin ukitu du baloia area barruan, Cordero Vegak penaltia adierazi du, gero egia da denbora dezente egon dela barrari begira, eta ordurako egia da Realak area zapaldua zuela, baina ez behar besteko zehaztasunarekin eta erremateak ere ordura arte ez zituen egin, eta 17. minutuan gero 19. minutuan Mikel Oiartzabalek ez du barkatu Espainiako selekzioarekin sekulako bi partida jokatu zituen, bietan gola eginez, eta Realera itzuli denean, lehengoan Zeltaren aurka ez zuen sartzerik izan, aukerak izan bazituen ere, gaurkoan ordea, gaurkoan sarearekin berraurkitu da anoetan Oiartzabal, eta bai Realeko zaleak, bai Realeko jokalariak eta klubeko ordezkari guztiak pozik egongo dire inolako zalantzari gabe ibartarrak berriro ere gola egin duelako. Gainera Realak ez ditu besoak jaitsi honen ostean, egia da
orain arte behintzat bat eta huts gutxitan joan dela aurretik, Bartzelonaren aurka joan zen, Zeltaren aurka, baina orokorrean ia ez dugu ikusi, markagailuan aurretik Reala, eta hemen behintzat gaurkoan ikusi dugu nola 19. minutu horretan berriro ere aurretik jarri den, eta gero gainera ez duela atzera egin, ez? Sergio badaki eta ikasi du nola taldeak aurrera egin beharra dauka, naiz eta markagailuan aurretik jarri, eta, 30. minutuan, Suazok ipinitako falta baten ostean, Gudelen gola iritsi da, Jon Martini eman dio gorputzean oker ezpadimana, oso zorte txarra izan da, baina egia da, aurten realari gehien leporatzen zaiona edo baloi geldietakoa dela, ez? Eta hori, aurten espezialista bat fitxatu dutela, beraz, batzuetan ulergaitza egiten da nola baloi geldietan hainbeste sufritu dezaken realak, espezialista bat horretarako edukita, eta aldiz ze eraginkortasun gutxi, ez? Oraindik ere denboraldia luzea da hori hobetzeko tartea badago, baina fitxaketa berri honek oraindik ere galtza betelan badu alor honetan, baina orain artean realak besoa jaitsi izan ditu banako hori jaso ostean. 32. minutuan gainera, bazirudien berriro ere amesgaiztoa nagusi izango zela, amesgaiztoa protagonista izango zela noetan, Jangelek min hartu baitu eta ikusiko dugu ea zer duen Venezuelako erdilariak hasiera batean behintzat Negreiraren aurkako partida horretarako ez dut uste egongo denik, derbirako larun batean akaso hori ikusteko dago, baina egia da, lesio batetik etorri, bi partida jokatu, biak hasieratik eta berriro ere erortzea ez dela inoren gustokoa, eta esan dugun bezala, Jangel oso garrantzitsua izan da bi norgehiagoka hauetan, Sergiorekin entrenatzen hasi zenean ere ikusi genuen nola hasieratik Irungo entrenatzailea konfiantza jarri zuen Venezuelako jokalariarengan, zelai erdian Zeltaren aurka ere ikusi genuen zenbat baloi berreskuratu zituen aurkariaren zelaian, zenolako gaitasuna daukan zelai erdiko gune guztiak babesteko, eta benetan galera garrantzitsua Realarentzat, bere ordez Soler atera da, antzeko jokalaria, behar bada erasokorragoa, baina Jangelek ordura arte egia da ez duela protagonismo handirik izan, eta gainera min hartu duela. Eta gero Soler irten denean, Solerrek izan ditu aukerak, beste postu batean jarri da Braisekin, eta hor gero Gorrotxategi nortasuna ere aipatzekoa izan da, nola naiz eta Jangel kendu eta bazekien Braisek eta Solerrek elkarren alboan jokatuko zutela, eta Gorrotxategiri apur bat gehiago egokituko zitzaiola atzealdera etorri eta berriro ere erdiko atzelariekin batera jokoan eraikitzen hastea, kasu honetan bikain bete du lan hori, arriskatuz gainera, eta hori anoetako zaleek eskertu dute. 36. minutuan 2-1 iritsi da Mikel Oyarzabalek baloia hartu, izkin egin, eta ia angulori gabe gainditu du Blatxo Dimos, esan poza zen nagusia noetan, aspaldian ezpaitzuen Realak gol bat horrelaxe erreakzionatu ez, 30. minutuan sartu du Gudelek, eta 36. aurreratu du berriro ere Reala Oyarzabalek, eta gol ederra, bikaina eta garrantzitsua batez ere Realarentzat. Hortikan aurrera, Sevilla itzali eginda. Ez du aukera garbirik izan Matias Almeidaren taldeak, apenas aipatu ditugu jokalariak, Matias Almeidaren jokalariak izan ere, ia da lehenengo minutuetan, behar bada esan dugun bezala, Bargasekin, Shourekin, Agumerekin, baina orokorrean garrantzitsuak izatera dituta duen jokalari horiek, Isaac Romero, Alexis, Suazo, horiek nahiko itzalita egon dira, eta hori egin batean Realaren meritua ere izan da gaurkoan, esango bainuke, partida osoan zehar ere, intentsitate puntu hori igo duela Donostiako taldeak. Emaitza honekin iritsi dira, atxeden aldira, eta bigarren zatian, aldaketarik ez hasiera batean, baina 52. minutuan, aldaketa iruko hitza egin du Matias Almeidak, errotik aldatu beharra zeukan partida, Cardoso, Alexis eta Agumek kendu ditu, Cardoso, penaltia berak egin du, orokorrean esango nuke Realari aurrealde horretan zulo gehiegi utzi dizkiola, eta talde txuri urdinak askotan area errazei zapaldu duela.
Alexisek ez du, ez da agertu ere egin Alexis Sánchez egia esan, eta hori Realaren zatein batean albiste ona izan da, orain artean Sevillan nabarmentzen ari zen, baina gaurkoan ez da agertu ere egin, eta agume, hor atzealdetik ateratzeko eta jokalari garrantzitsua Sevillarentzat, baina honek ere min hartu du, eta ondorioz alabeharrez aldatu behar izan du Matias Almeidak, eta Juan Lu Eiuke eta Peke atera dira, hauek ere ez dute partidarik irauli, batez ere Eiuke eta Peke ziren hor irauli beharra zeukatenak, Eiukek daukan izkin egiteko gaitasunarekin, Pekek barnek aldetik eta kanpo aldetik jokoa ikusteko duen gaitasunagatik, baina ez batak eta ez besteak ez dute lortu Realaren atzealdean nabarmen igaro eta aukerak sortzea, eta ondorioz Sevilla erabat preso geratu da atxeden aldiaren ostean, eta 76. minutuan Isak kendu eta Akor Adams atera du. Isak esan dugu ez da agertu ere egin, benetan hori Realaren gaur albiste ona izan da, baina batean ere Realaren meritua izan dela esan beharra dago, halako jokalariek ez parte hartzen nabarmena izatea, eta Isakek ere gaurkoan ez du izan, eta Akor Adams atera denean honek ere ez du lortu. Realak oso ongi defendatu du, sakrifizio handi erakutsi dute gaurkoen jokalariek, eta hemen iaia, Sergiok nik etxango nuke hemen, akats nabarmen xamarra egin duela. 3 aldaketa kolpean egin ditu, Brais Barrenetxea eta Guedes kendu ditu, ala jaina erdipuntako jokalaria, Sergio Gomez bertan kokatu zezakeen haien ezkerrean sartzeko, eta alaxe egin du. Barrenetxea Zakarian ezarri du barkatu Braisen lekuan, eta Barrenetxearen lekuan Sergio, eta Guedes irten da Turrientesen ordez hartara, egal horretatik Turrientesek zelai erdian jokatuta, Arsen Zaharianek apur bat egal hori ere babestezan, edo bai, babestezan ez batez ere. Eta egia esan, Braisek partida ona egin du, azken partidetan kritikatu xamarra izan da, baina gaur ongi jokatu du. Barrenetxeak ere, oraindik behar bada falta zaio ez puntu hori, naiz eta orain arte Realean jokalari honena izan, baina nik uste desberdintasun gehiago markatzeko ere beta baduela gaurkoan esaterako kontraerasoetan, ateratzean, eta ikusi dugu nola vertikaltasun handia erakutsi duen. Sevilla ere talde oso vertikala da, eta badakigu talde vertikalek askotan arriskuak hartzen dituztela, ez gero atzealdean zuloak utziz, Realak horiek pare batetan baliatu ditu, eta kasu honetan Ander Barrenetxea horren protagonista ere izan da, eta Gonzalo Guedes baita ere, lehengoan bigon atera zenean minutu oso onak, oso onak jokatu zituen, eta gaur Sergiok saria eman dio titular moduan Turrientes, Zakarian, eta haien atera dira euren ordez, eta hauek ere ongi aritu dira haienek, ez ditu igoaldi asko egin, behar bada ere etzegoen partida horretarako, Zakarian gaurkoan presentzia gutxiago izan du, eta Turrientesek ere, jada ordurako Sevillak zuen baloiaren jabetza, baina Reala eroso zegoen zelaian, eta horixe zen garrantzitsuena. Minutuak aurrera joan ala Matias Almeidaren taldeak ez du apenas aukerarik sortu, Realak ere ez, baina aurretik ziren Sergiorenak, eta show kendu eta Alfon González atera du, jada erasora erabat jo beharra zeukan Almeidaren taldeak, showren partida, izan ditu hor pare bat sarrera edo eskuinaldetik erdiratzen saiatu eta Sevillak arriskua sortz dezakena, baina orokorrean zehaztasun falta handiarekin, zelai erdian ere ezin nagusituz, eta bere ordez Alfon atera da, esan Alfon atera denerako, jada Sevilla ere amore eman da zela esan daiteke, eta 86. minutuan Sergio kendu eta Pablo Marin atera da, horren ondorioz Arsen Zakarian kokatu du ezkerraldean eta Pablo Marin barnekaldetik, eta benetan Sergiok partida oso ona egin du, jokalari anitza da, ez postu ugaritan jokatu dezakeena, eta gaurkoan hori ere erakutsi du, eta Pablo Marinek minutu hori jokatu ditu, eta azkenerako, esan dugu 3 minutu gutxiegi zirela behar bada, izan dira, baina nahikoa Realak 10. jardunaldian 2. garaipena eskuratzeko, honen bestez Sergiok inglesez matchball esaten den hori saiestu du, eta une honetan, noski, Reala eta Sevilla partida bat gehiagorekin, Reala 15. postuan da 9 punturekin, Sevilla berriz 9. 13 punturekin.
ikusiko dugu ea datorren astean kopan zer gertatzen den, eta horixe, gogoratu, Realak 2, Sevillak 1 anoetan.